Gaurtik aurrera, hauxe duzu zure gela, Lupita. Ez, Andrea. Gustura nago zerbitzarien gelan. Ez da pentsatu ere. Esan dizut lehen nire laguntzailetzat behar zaitu dela. Mil esker, Altagrazia Andrea. Mil esker nigatik egin duzunagatik. Bihar behar duzuna, zapatak, arropa, hori guztia erosiko dugu. Bihotzez eskertzen dizut. Ez, ez, ez. Hara, zure mutila gizon ona da. Bene, benetan maite minduta dago. Gazteak zarete, eta baizuk bai Rogeliok zoriona merezi duzue. Duela 40 urte zorion horixe bera beste bikote bati, goitik bera ukatu zioten. Gizarte maila zentzugabe horregatik. Orain berriro elkartu da bikote hori, baina berandu egida. Alere zuri eta Rogeliori esker, lehengo maitale bikote ark, euren betiko ametsa beteko du. Liburuok irakurtzea oso garrantzitsua da, emakume jantziak edozen gai menperatu behar du. Hainbeste gauza ikasi dut aste honetan, zurekin lanean ari naizela. Egia san oso saiatu azara, arretan dia jartzen diezu nire azalpenei. Barkatu. Ribera Andrea, hartu berri duzun erabakiak oso egoera larrian jarriko nau. Sentitzen dut, jauna. Epea amaitu da. Betezazu ordainketa ahalik eta lasterren, mesedez. Orain arteko hilabeteetan beti berritu dituzu epeok, Andrea. Begira, zaude une batez. Zera, pertsona bati ona etortzeko eskatu behar diot. Pertsona bat. Ze pertsona. Lupita? Zatoz ona maitea. Baina, neskamea da? Duela astebete Lupita nire laguntzaile egin dut. Berarengan konfiantza osoa daukat. Horregatik, bere aurrean egingo dugu berba. Ez dakit, zer egiten duen, honek hemen. Argi eta garbi hitz egin dut. Lupita, nire eskuineko eskua da. Ez aldakizu beralen zera zela. Bosta xola zer zen. Orain denak balio du. Andrea, mesedez, ez dut jardun honetan parte hartzeko eskubiderik. Nik obedut. Etxe honetan, nik emandako eskubideak dituzu. Eta beraz, gelditu hartan, eh? Zuri dagokizunez, esan behar dizut Rogeliok. Bihotzonez eta ausardi handiz bere ganatu duela bitxi ederrau. Baina zera... Zuk, hobezenuen harreman hori onartu bazenu. Bateko uste eta besteko juzgua kutzita. Horain esan, nire babes osoa jaso duen emakume ederrau. Semearen zat gutxiegi dela uste alduzu, Salomon. Andrea, nik... Batzuetan utxegiteak egiten dira. Noizean bainan kasartzea normala da. Beraz gakoa, utxegitea konpontzea da. Badakit etzenuela nire bisitarik espero. Aita, enekien Mexikon zeundenik? Ara, seme, ez diot eragozpeni jarriko Lupitarekin duzun harremanari. Nola? Ez duzula eragozpenik? Gertaera batzuek iritzia darazi didate. Ara. Itxumustuan jokatu noen. Baina zuk ezagutzen duzun emakume batek berriro pentsarazi dit. Eta beste ikusmode bat daukat orain. Zer esan nahi duzu? Amak eta zuk onartzen duzuela Lupitarekin ezkontzea? Hamak ez daki ezer. Baina nik benetan diotxut hori zeure erabakia dela. Bai, seme. Nire onespena duzun eskatxa horrekin ezkontzeko.